badugu gora, eta mantendu badugu eskua goia, bale? Bat, eta gora, gildi. Ez, goia mantendu badugu, bale? Ezin dugu jetxu, bat. Eta gora, bale! Orain, itxaron, bera. Orain, gora, eta mantendu goia. Goia geldi, bale! Orain, egin da, barruan sartuko gara, bale? Bat, eta gora, eta barrura sartuko gara. Baina zen pasatzea, ezin dugu azkatu. Ezin atzera. Bale. Orain. Egin behar dugu. Zara bat. Zu? Bat. Zezara zumbi. Buruan sartu, Sentitu. Pentsatu. Bat, eta bi. Eta orduan, orain, izango dut bat, eta biak enduko du eta barrura sartuko dira bat. Bale? Zu barrura, bat. Oso idu. Gora, sartu barruan txalo, eta txera. Salto egiten du, goti egin dugu. Ba, bi eta goti. On, gora. Orain koloreak. Zaitan koloreak, ezta? Eta. Oso ongi!
abrazo, hombre. Dantzaldi osoa.
goiza triste eta goibel hasi da, ez? Lainoak hor ditugu, odeiak hor ditugu, baina azkenean goiz polita izan da, izaten ari da, nez eta oztopo batzuk izan, gero azalduko ditudanak, baina, bueno, goiz polita izan da, izaten ari da. Tuterako hainbat karriketan zehar egin dugu bizikleta martxa, gure hizkuntza aldarrikatzeko, gure eskubideak aldarrikatzeko, bai, eta, bueno, modu partehartzailea, modu zera girotsuan, alaian eta koloretsuan egin dugu hori ere. Bueno, badakizue, uste dut, ja, denok badakigula, batez ere azken egun hauetan, bai Nafarroako gobernutik, bai beste administrazioetatik ere, berriro ere, euskararen kontrako erasoak ematen ari direla, gure hizkuntza berriro mestresatua, baztertua, iraindua, izan da, izaten ari da, eta gu ere berriro hemen gaude, bai? Gure hizkuntza eta gure eskubide horiek aldarrikatzeko, bai, eta horregatik, Tuterako Euskararen aldeko plataformaren partetik, gure eskerrik, beroenak eta txolo bat zuentzat. Bale? Esaten nuen moduan, ikusi dugu edo irakurri dugu egun hauetan, adibidez, administrazioan lan egiteko, nola beste atzerritako hizkuntza batzuk bai baloratzen dira, eta euskara aldiz, hori, izan dudana, ez, mespresatua eta irandua izan da, ez? Gaur hemen beste adibide bat izaten ari gara momentu honetan, bai? Ekimentxo hau, gaurko martxa eta ekitaldi xume hau egiteko baimendu guztiak eskatuta eta lortuta edo baimendua izan eta gero, aurkitu gara, ezin dugula gure indarra, gure argindarra erabili. Bai, 1000 buelta eman dizkiote gure zera, guk aurkeztutako paper guztiari, ondo zehaztuta dago dena, baina hala ere, berriro ere, isilarazi nahi digute. Eta berriro gu hemen gaude, argi eta garbi izateko, euskalduna garela, euskaraz bizi nahi dugula, eta hemen jarraituko dugu herriberan ere, euskara aldarrikatzen. Pare
eta ongi etorri guztioi. Bizikleta zibiliz ailegatu zaretenoi, zuzenean gure plaza zaharrera etorri zaretenoi. Mila esker, berriro ere, euskararen aldeko zuen konpromisoa erakusteagatik, zinez. Bizikletaz edo oinez, edozein bidetan oztopoak aurkitzen ditugu eta normala da. Bizitza bera, lasterketa bat den bezalaxe, ahalegin handia egin behar da helmugara heltzeko. Eta helmuga, zenbat eta garrantzitsuagoa izan, hainbat eta ahalegin handiago egin behar. Gure helmuga garrantzitsua da, halaber ederra da. Euskaraz bizi nahi dugu. Hori dugu helburu, hori da helmuga, hori da askotan ametsa. Baina gaurkoa bezalako ekimenekin, urratsak egin ez ezik, ametsa gauzatu ere egiten dugu. Eta pozik egon gaitezke. Are gehiago, pozik egon behar dugu. Geure buruarekin pozik, geure buruaz harro. Oztopoak aipatu ditugu, eta gure kasuan, oztopo handiak izaten ari dira. Euskal Herri osoan, zaila bada euskeraz bizitzea, ongi aski dakigu gure zonaldean zailagoa dela. Administrazioaren jarrerak batik bat, euskaraz bizitzea oztopatzen digu egunero, minutuero, une oro. Duela egun gutxi batzuk, argi utzi digute, alemanak, frantsesak edota ingelesak askoz gehiago balio dutela euskarak baino. Euskaldunon eskubideak non bizi garen aldatzen direla alegia. Zoritxarrez, erabakiak ez gaitu ezustean harrapatu, baina horrek ez du bidezkoago egiten. Agintari batzuek napar kultura ez dute gustoko. Ez dute gustoko ez gure hizkuntza, ez gure historia, ez da guri entzutea ere. Herriberako agintari batzuek, hain zuzen ere, gu desagertzea nahiko lukete. Bada, albiste txarra dakargu haientzat, ez gara hemendik mugituko, ez diogu existitzeari utziko, eta ez gaituzte isilaraziko. Nafarroaren aniztasunaz solastatzea gustatzen zaie, baldin eta euskara eremu zehatz batean geratzen bada. Baina historia, errealitatea, asmo horren kontra doa. Gero eta gehiago gara, eta gero eta gehiago izanen gara. 2021 batean euskara entzutea ez da gauza arrotza tuterako kaleetan. Eta gero eta ohikoagoa da. Gero eta lagun gehiagok ekiten diote euskara ikasteari. Adin guztietakoek eta askotariko jatorrizkoek. Gero eta pertsona gehiagok hartzen dugu parte euskaraldian edo gaurko ekimenean. Gero eta gehiago garelako eta geldiezinak garelako. Beraz lagunok, oztopoen aurrean ez gaitezen kikildu. Euskaraz bizitzen ez gaitezen, edonon eta edonoiz erabil dezagun gure hizkuntza eta hiztun aktiboak izanez. Lehen urratsa guk egin behar dugu eta oztopo bakoitza gainditzen dugunean, pentsa dezagun helmugara heltzen baino gehiago helmuga bera gauzatzen ari garela. Eta horrela, gure eguneroko konpromesuarekin, geure ametsa egia bihurtuz, lortuko dugu gure eskubideak azkenean errespetatzea. Altxa gaitezen eta ekin mingainari. Muchas gracias y bienvenidos a todos y a todos los que os habéis acercado tanto en bicicleta como a pie a acompañarnos en este acto. Muchas gracias por vuestro compromiso por el euskera. En bici o a pie, en cualquier vía encontramos obstáculos, igual que en la vida misma, y hay que hacer un gran esfuerzo para llegar a la meta. Y cuanto más importante sea el destino, más esfuerzo hay que hacer. Nuestra meta es importante y bonita a la vez.
queremos vivir en euskera. Con iniciativas como la de hoy, no solo damos pasos hacia adelante, sino que el sueño se materializa y podemos estar contentos. Es más, debemos estar contentos. Contentos con nosotros mismos y orgullosos. Hemos mencionado obstáculos y en nuestro caso son importantes. Si en toda Euskal Herria es difícil vivir en euskera, en nuestra zona todavía más. La actitud de la administración, sobre todo, nos impide todos los días, cada minuto y en todo momento vivir en euskera. Hace pocos días nos han dejado claro que el alemán, el francés o el inglés son más importantes para ellos que el euskera. Nuestros derechos cambian en función de la zona donde vivimos. Desgraciadamente, esta decisión no nos ha pillado por sorpresa, pero no lo hace más justo. Hay dirigentes a los que no les gusta nuestra cultura, ni nuestra lengua, ni nuestra historia, ni escucharnos. Algunos dirigentes de la Ribera querrían precisamente que desapareciésemos. Pero tenemos una mala noticia para ellos. No nos moveremos de aquí. No dejaremos de existir y no nos harán callar. Les gusta hablar de diversidad en Navarra siempre y cuando el euskera se quede en un ámbito concreto y el reducido. Pero la historia, la realidad, va en contra de esa intención. Cada vez somos más y seremos más. En 2021, escuchar el euskera en las calles de Tudela no es algo extraño. Cada vez es más habitual. Cada vez más personas de todas las edades y de origen diverso comienzan a aprender euskera. Cada vez más personas participan en Euskaraldia o en la iniciativa como la de hoy. Porque cada vez somos más, estamos comprometidos y somos imparables. Por lo tanto, amigos, amigas, no nos dejemos intimidar ante los obstáculos. Empecemos a vivir el euskera. Usemos nuestra lengua en cualquier lugar, en cualquier momento, y seamos activos con el euskera. El primer paso lo tenemos que hacer nosotros, y cuando superemos cada obstáculo, pensemos que, más que llegar a la meta, estamos llevando a cabo la meta en sí. Y así, con nuestro compromiso diario, haciendo realidad nuestro sueño, conseguiremos nuestros derechos, y que al final sean respetados. Euskara ikasi, euskaraz hitz egin, eta biba zuek!